Kaixo guztioi, pasaden ekainaren 20an, Goñi portalen, Sorginen alabak protokolo bat aurkeztu zuen. Udako jaien erasoen prebentzion eta arantzun protokoloa. Jaiak ate joka ditugunez, gaur bi gonbidatu ditugu protokolo honen zehaztasunak azaltzeko. Kaixo, Oiane Gaina. Aupa, arrastion. Kaixo, Enes Kondrillas. Kaixo, aupa. Bueno, pizkat azalgu diguzue protokolo honen zehaztasunak edo zuena daitza. Bueno, protokoloa antolatzen hasi ginen, ikusita herrian behar bat zegoela, ikusita pasaden urteko plentxako jaietan gertatu ziren erasoen inguruan, ikusi genuen, realitatea zela gaur egun ez da ez ginela etxerako bidean askeak. Eta horregatik gure artean talde feminista moduan hasi ginen horren harira zerbait prestatzeko gogoz, eta ideia bat moduan sortu zena esfortzua eta lanaren bitartez eta eragile ezberdinekin hitz egiten azkenean protokolo zehatz bat bihurtu da eta hori behar izan hori zegoelako herrian eta ez bakarrik gure herrian, baina gure unibertsoa da Pentsa eta Gorriz eta horregatik. Hori da zure lan markoa eta... Horregatik bertan. Eta badara matxaguz hilabete pila bat ideiak botatzen, ideiak pentsatzen, eta azkenean protokoloa atera den arte. Eta protokoloa datza, hasteko aterako dugu triptiko bat, bi udaletxeen laguntzaz, bai Gorlizko eta Plentzak udaletxek bi lagundu gaituzte, eta triptiko horretan agertuko da bai Plentzera eta bai Gorlizeko mapa, eta mapa horretak egongo dira identifikatuta puntu beltza. Puntu beltzak dira, argi gutxi daukatenak, transito gutxi daukatenak, eta hori, ekiditu behar direnak etxerako bidean. Etxerako bueltan ekiditu beharreko... Hori da. Saiatu behar gara, derrigorrez pasatu behar bagara hortik, eskatu genien bi udaletxei ia alzituzten puntu beltzoiek argiztatu, foko batzuk jarri, eta hori begiratzen ari dira. Gero ere agertuko dira bi telefonoak, bat 2 eta 016, eta azalduko da ere triptiko horretan dauden eraso mota ezberdinak, eraso sexista, barien barruan, ze askok uste dute igual dantzatzen egotea eta mutil batek gerritik heltzea edo apurtxo bat berago ikutzea edo hori igual dela moskor dagoelako edo ez, hori eraso bat da bebai eta ezin da onartu. Eta gero bebai, agertuko da brazalete morea eramango figura hori. Bai, eta hori da voluntario batzuk egongo gara txosnagunetik eta jaigunetik eta erasoren bat jasotzekotan erantzun zuzena izateko. Aurretik jasoko dugu formakuntza bat jakiteko ze erantzun eman behar dugun eta aldeneinan guztiok erantzun berdina emoteko. Eta gero beste aldetik egongo dira bebai etxera laguntzeko brigadak. Eta hor egongo da puntu more bat txosnagunetan bere bai, voluntarioak egongo dira beltzez jantzita sapi more bategaz, eta izango dira 3 pertsonetako 2 talde. 2 orduro aldatuko direnak, eta horiek joango dira, norbait etxera bueltatu behar bada bakarrik eta ez badu bakarrik bueltatu nahi edo laguntza behar badu, pertsona horiek lagunduko dute etxeraino. Eta eukiko dugu bebai, brigadetan kotxe bat egongo dena identifikatuta. Ikusten dugu jantzi horrekin edo janskera horrekin egotea eta kotxea identifikatuta egotea, bebai aldarrikatzeko oraindik behar hori dagoela. Ez garelako ziur sentitzen etxerako bueltan. Beraz, bilan talde horiek, brazalete morea dutenak, eta eraso horiek... Eta gero, egongo dira bebai mapa puntu beltzekin paretetatik, herritik... Kartel bezala. Bai, hori da. Batez be hori. Bilan talde horiek, ez, brazalete morea dutenak, eta gero... Brigadak horiek neska horiei laguntzeko etxera bueltatzen. Hori da. Bakarrik baldin badaude, edo, taldeka badira ere, baina hori da. Eta ze jaietan eramango da aurrera, protokola? Protokoloa izango da Plentziako jaietan eta bai Gorlizko jaietan. Andramari jaiak ez ditugu protokolo barruan jarri, oso azkenean lekua bertan eraginkorrak izateko da pizka bat, zaila edo. Eta orduan Plentzia eta Gorliz herrietan. Bale. Egun guztietan egongo dira, astean txarreko... Bai, moldatuko dugu... Moldatuko dugu egunaren arabera. Zapatuan ikusten dugu igual behar gehiago dagoela, beranduago izten dituzterako txosnak,
eta aparte jende gehiago tortzen dela, orduan jende kopurua moldatuko dugu apur bat egunaren arabera, baina zerbitzu hori egongo da jai guztietan zehar. Vale. Bueno, hori, Goñi portalean esan zenuten hori, herriaren inplikazioa beharrezkoa dela. Zelan ikusten duzue orain arte, baina orain arteko jendearen erantzuna zein motatako izan da? Era oso ona. Eta Goñi portalen beteta egon zen, eta jende pila batek eman zuen izena. Eta, bueno... Claro, lan guztia aurrera eramateko behar da jendea. Claro, hori da. Azkenean gu tresnak mahai gainean jarriko ditugu, gu prest gaude egunero hor egoteko laguntza eskintzeko, baina gu bakarrik ezin dugu lan sama hori aurrera eraman, eta azkenean trasladatzea herriari hau ez dela talde feminista baten lana, baizik eta eraldaketa hau herri osoan eman behar dela. Azkenean gu ez bagaude, inork ez du erantzungo, inork ez du ezer egingo, eta azkenean arazo hori da familia eta jende guzti, herriko jende guztiaren herri osoaren arazo bat dela. Orduan jendea pizka bat piztu behar du bere argitxoa eta hori da, eta esatea bagian nire alaba edo nire ez dakit, norbait lagundu dezaket eta pizka bat hori. Herriaz bada implikatzen, protokoloa argi ustea bertan bera geratuko dela. Bai, gero bai, aurreko gunean Goñi portalen esan genuen bezala, argi utzi nahi dugu ez garela taxi zerbitzu bat. Eta adibidez hori... Esaten duzu bigarren lantaldea gaitik. Bai, brigade, kotxeagatik batez be. Porque igual askotan guraso asko jeisten dira alaben bila, eta ikusita zerbitzu hau dagoela, esaten dute, ez gara baina eske egin behar dena da justo guztiz kontrakoa. Etorri eta lagundu horretan be bai. Ez taxi hori baizik eta lagundu horretan. Hori da. Ez esatea, venga, hauekin doaz, ez. Esan, zeideia ona, baina gu ere parte hartuko dugu horretan. Gaina kotxe bakar bat egongo da, ez? Bai, kotxe bakarra. Hiru txandak egongo dira, ez? 2 orduko txandak, baina kotxe bakarra. Kotxe bakarra, txanda guztietan erabiliko dugu kotxe berbera. Ni galdetu nahi nizuen hori, bakite lan handia dela, baina protokolo honetaz aparte zerbait gehiago egingo zuen uda honetan, edo... Bai, protokoloarekin lan samandia dekogu, eta batez be gure indar guztiak hor utziko ditugu, baina gero be bai, Gorlizko jaietan, Andramariko jaietan eta Plentziako jaietan, Gorliz eta Andramarin egingo dugu ekitaldia, pasen urtean bezala, eta Plentziako jaietan manifa, aurrek urtean bezala. Eta gero zer ezoikoa gertatzekotan, espero gula ezetz, erantzun emango du. Erantzun irmoa. Pizkate hori, parte hartu nahi duen norbaitek nora jo behar du, esan nahi dute, baduzue kontakturen bat edo... Bai, sare sozialetatik, Facebooken bitartez, Sorginen Alabak edo Instagram, gero bai gure korreora, zedasorginenalabak@gmail.com, eta gero astelenero biltzen gara gaztetxean arratsaldeko 7:00, orduan norbait bolondrez aurkeztu nahi badu bere burua, hurbiltzea gaztetxera edo idatzi sare sozialetatik eta gu... Hiru bide horiek dituzte, sare sozialak, emaila eta hurbiltzea astelenetan. Hori da. Bale, oso ondo. Protokolo hau da, prebentzio protokolo bat da. Ze protokolo honen ostean, uda pasatu ostean, zein da egin barreko lana eraso hauekin bukatzeko, behingoz? Ondo legoke jendarteak kontzientzia hartzea, eta gure asmoa da epere labur batean eraso horik ez gertatzea. Ahalik eta lasterren etxerako bidean askeak izatea, eta lasai joatea edonora inolako beldurri gabe, eta hori da gure asmoa, baina zaila da erantzutea. Bale, bizkate, ja hori denbora bukatu zaigu, baina nahi nuen zuei hitzaman eta animatu jendea protokolo honetan parte hartu dezan, bai bolondrez bezala, bai dauden bi lantalde horietan, bizkat zergaitik parte hartu behar duten. Así que suena da hitza. Hori, lehen esan bezala ez baditugu voluntario nahikotxo, asko, baditugu izen asko, baina behar ditugu pila bat. Eta ez baditugu kopuru handia lortzen ezin izango dugu protokolo aurrera eraman,
eta animatzen dugu alik eta jende gehien parte hartzera, porque azkenean zure bizitzako 2 ordu dira eta azkenean egiten duzu lan beharrezkoa den lan bat. Pentsatu behar da hori, jendea txanda ezberdinak dituztela bai txosnetan, bai lana duelako, egun asko dira, jaien, aste oso bat. Azkenean jaietatik kentzen dituzu zure, 2 ordu, besterik ez. Hori txanda bat egiten. Bai, gero brazaleteara, baina brazaletearena da egotea. Uste dut gainera hori ez, segun ze txandetan nolabaiteko irizpideak daudela, zaindu behar dela, ez moskorrez egotea eta barrez. Suposatzen da, zu badaukazu zure ardura dela, erantzun bat ematea eraso baten aurrean, ezin zarela joan oso pozik. Horregatik, pizka bat kontrolatu, baina bikaina 3, por supuesto baietz, baina ez egotea... Bai, erasotua izan den pertsona azkenean zurekin sentitu behar da, segurtasun bat eman behar diozu pertsona horri. Eta gaizki baldin bazaude, ezin... Claro, ezin dozu erantzun bat eman. Eta zer esan gidatzen duena. Hori da. Bale, mila esker, Ane eta Biane, hona etortze gaitik. Animo, protokoloakin, laguntza barra duzue, bakizue. Eta mila esker. Zuei. Eta zuek, badakizue, protokolo honetan parte hartu nahi baduzue, lehen aipatutako 3 bide dituzuela, eta mila esker horregote gaitik. Agur.